Atkotatan harria zabaldu behar izan zen, hondakinen gainean kamioiak errazago pasa zitezen. Ondeak eta konfinamendu lanak egiteko behar izan ziren 245 egunetan, lanak hainbat aldiz gerarazi behar izan ziren, batez beste orduko 40 kilometroko abiadurako haizea eta orduko 70 kilometroko haizeboladak eta euri erauntxe handiak izan zirelako. Denera, 31.314 joan etorri egin behar izan ziren, 329.405 metro kubiko HCHS poluitutako material segurtasun biltegian gordetzeko. Hona hemen, konfinatutako material hoien proportzioak. HCHS poluitutako lurrak 144,2. Altzairutegietako zepak 10,1. Galdategietako areak 8,2. Material geldoak 7,4. Pirita errautsak 5,2, altzairutegietako hautsak 2,3, hiri hondakin solidoak 1,7, loi mundrunestatuak 1,7, industria hondakinak 1,6, meategietako hondakinak 1,5, hidrokarburuak 0,3, ibaietako loiak 0,3, barneko bideetan erabilitako harria 4,9, eta beste batzuk 0,6. Segurtasun biltegiko gainazalaren goiko aldea bi arrazoirengatik zigilatu zen. Partikula poluitzailea kanpora barreia ez daitezen eta ura barnera sar ez dadin. Halaber, paisaia berreskuratzeko erabiliko diren geruzen oinarria izango da. Zigilatzeko, material hauek erabili dira, behetik gorako ordenan adierazita. Bereizteko geotestila. Drainatze geruza. Bentonita geruza. Polietilenozko xafla. Ziztaduren aurkako geotestila. Geruza drainatzailea. Buztin lurra. Talandare lurra. Azkenik, zigilatzeko sistema kokalekuaren inguruan ezarritako ubideekin osatu zen. Ubide hoiek isurketa urak biltzeko ipini ziren. Paisaia berreskuratzeko lanen funtsa, biltegiaren gainatza losoan, belarrazia ur zorrotada batez jaurtikiz ereitea izan zen. Baina arreta berezia ipini zitzaien sarbide eta eremu ez egonkorrei. Hoietan, zuhaixka eta zuhaitz autoktonoak eta bertako frutarbolak gereziondoa esaterako ipini ziren eta lorategi bihurtu ziren. Eta burtzako ibaiaren indargetze putzua berriz, harri ondarrez eta uretako landarez nabarmendu zen eta urmael itxura eman zitzaion. Biltegiaren gainazalean, lorategia prestatu zen inguruko bizilagunek aisialdirako erabil dezaten. Tratamendu instalazioaren funtzioa berriz, biltegia betetzeko fasean, euriurak hondakinetatik igarotzean sortzen diren ur poluituak araztea da. Biltegia zigilatu ondoren, pixkanaka txikitu zen, lixibiatuen ekoizpena azkenerako erabat ezabatu arte. Lixibiatu hoien tratamendu sistema alderantzizko osmosi prozesua da. Prozesu horren oinarria funtsean grafikoan ikus daitekenez, partikula polutzaileak banantzea da. Horretarako, mintz erdiragazkor batean presioa eragiten da eta bi ur fluxu sortzen dira. Batetik, fluxu kontzentratua, berriro ere zirkuituan sartzen diren poluitutako partikulak dituena. Bestetik, fluxu iragazia, poluitzailearik gabekoa eta zuzenean burtzako errekara biltegitik bera isurtzen dena. Proiektu baten arrakasta neurri handi batean aurreikusitako lanak egiteko moduaren araberakoa denez, Argalarioko segurtasun biltegiaren eraikuntzan ikerketa eremuetan dagoen teknologiarik aurreratuena erabili da eta ahalik eta gehien minimizatu dira gertazitezken arrisku teknikoak eta ingurumeneko arriskuak. Kalitate kontrol orokorraren eta bereziki geosintetikoen kalitate kontrolaren ondorio gisa, aipatu beharra dago nazioarteko arau teknikorik aurreratuenak bete direla, bai eta arau horiek kalitate plan zorrotz eta eraginkor baten ondorio direla ere.
Lan guztien kontrola egitea, derrigor bete beharreko erronka izan zen Iobe ingurumen jarduketarako sozietate publikoarentzat lan honen hasieratik. Baina laneko segurtasun eta osasunak duen garrantzia kontuan izanik, eta langileak askotan HCH-aren hondakinekin harreman zuzenean zeudenez, arreta berezia ipinizion horri gai honen ardura zuen taldeak. Lanak amaitzean, material poluitzaileen eraginpean gehien egon ziren langileei egindako azterketetan lortutako emaitzek, adierazten dute ez dutela inolako eraginik jasan, eta horrek bermatzen du, hain zuzen ere, hartutako neurrien eraginkortasuna. Lur gaineko eta lurrazpiko uren kalitatea ere zorrotz kontrolatu da. Horretarako, 7 piezometro eraiki ziren eta hoietan era jarraituan neurtzeko erregistradoreak ezarri ziren. Gainera, horrekin batera, aldizka hondakindegiaren eta segurtasun biltegiaren inguruko uren kontrol sisteman, laginketa kanpainak egin dira lurralde antolamendu eta ingurumen sailak agindutakoei jarraiki. Airearen kalitateari dagokionez, partikulak eta gasak hartzeko 5 ekipo finko ezarri ziren, ondeak eta handienak egin ziren eremuetako eta segurtasun biltegiaren inguruko gune estrategikoetan. Hoien eragin bektore nagusiak, haizearen norabidea eta temperatura dira. Simulazioan ikus daitekenez, biltekitik gertuen bizi diren bizilagunentzat, egun bakar batean metatutako HCH-aren konzentraziorik handiena, metro kubiko bakoitzeko 165 nanometro izan da batez beste. Hori, nazioarteko legeriak ezartzen duen erreferentziazko maila baino, 185 aldiz txikiagoa da. 16.700 nanogramo metro kubiko bakoitzeko alegia. Gainerako neurketek, konzentrazio hori baino askoz ere balio txikiagoak eman dituzte. Lan hoien bidez, hondakin industrialez eta lindano deritzon insektizida ekoiztean sortutako hondakinez poluitutako 24 leku garbitu ziren. Hots, bizilagunen osasuna eta eremuaren arabera, nekazaritzan edota merkataritza eta industrian erabiltzeko ekosistemen egoera arriskuan jartzen zuten 24 leku. Baina ez zen hori bakarrik egin. Proiektu honekin, uraren eta airearen eraginez oso ondatuta zegoen argalarioko hondakindegi zaharraren inguruko lurzorua ere berreskuratu da. Eta beraz, inguru horretako pertsonen bizikalitatea hobetu eginda. Azkenik, aipatu beharra dago, Eusko Jaurlaritzako lurralde antolamendu eta ingurumen sailak, Iobe ingurumen jarduketarako sozietate publikoaren bidez, duela 6 urte hasi zuen zikloa jarduera honekin amaitu duela. Bilboko aeroportuko segurtasun biltegia, Ansio Barakaldon HCH ezabatzeko instalazioak, eta azkenik, egitura konplexu hau eraikitzeko lanek osatutako zikloa hain zuzen ere. Gizakien eta ekosistemaren osasunerako bistakoak ziren arriskuak eragiten zituen poluzio historikoari amaiera eman zaio, eta ingurumenaren arloan izugarrizko urratsa eginda. Horrek, ezkerraldearen garapen sozioekonomikoari bidea irekitzeaz gain, oro har bizikalitatea hobetzeko aukera ere eman baitu.